Bueno, Xabier Berazategi Euskaldun txapelketako irabazle askotan, ez ezue txapelketa honengatik urrukatzen beste helburu handiagoak daudelako, baina txapelketa honek adierazten du urteko erregulartasuna aurten ez dagoela, udako erregulartasuna markatzen du, ondo irabazi zenun, ondo hasi zenun seguran irabazten txapelketa honetan, eta uda osoa erregular mantendu zea. Zemuz junda uda? Bai, hori da. Azkenen aurten torneo asko izan ditugu, abiatzen helduz eta danak. Eta azkenen nik puntu hona harrapa honuren justu koinziditu ziten Euskaldun trofeokin eta azkenen eramatea eukide. Gaurkoa gogorra izan da, ez genuen espero xakaso tropelain txikia izatea, zuek zeuen aukera Iribarrekin jokatu dezue, zemuz junda gaurkoa? Bai, karrera oso politia izan da, hasiera-hasieratik eskapada bat inda, hasiera nahiko lasai jungea, baina bueno, gero estutu danen desente puskau deu pelotoia, azkeneko bueltan Iribarrek tarte politia lortu du eta kasi iritsi da, baina bueno, justu metan harrapau deu eta azken espriner hirugarren. Zure balorazioa, uda hontakoa, ona izan behar do, ez? Bai, gustua, gora beratzuk izan ditut, baina bueno, generalen nahiko ondo, eta bueno, ondo bukatzea guain. Eskerrik asko Xabi, zorionak. Vale, zuri.